Mila esker etortzeagatik, hemen zauden hoi eta zeraz pantailaz bestalde zaudetenok ia ondo lotzen dugun dana, gauzak okertu zaizkigu momentu batean, baina, ia orain ondo dijoazten zera guztian. Pixka bat ikusi duzue, hemen dago, nire onduan dago liburuaren zera itzultzailea, Aitor Blanco Leoz, eta aurkeztuko dugun liburua Adania Xibliren detaile xume bat. 2017an argitaratu zen liburu bat da, eta Adania, Palestinan jaioa, antzerki gile, saiakera gile, eta novela gile, honen aurretik baditu beste bi eleberri, hemen behintzat ez Espainian eta uste dut Frantzian ere ez daudela itzulita, baina hirugarren hau bai, hirugarren hau, alegia detaile xume bat hau, itzulita dago, espainolez noski, frantsesez noski, eta orain euskeraz, baina 12 bat, dozena bat baino hizkuntza gehiagotara itzulita dago. Eta horien artean, zorionez, euskera ere bai. Famatua egintzen, sari bat eman ziotelako, hainbat sari eman dizkiote, baina azkena eman zioten, irakurri egin behar dut, Liberartur Preis saria, Alemanian. Eta Frankfurten ematekoa zen, berari eskuetara ematekoa zen, baina gertatutakoak urriak zazpian gertatutako atentatuen ondoren erabaki zuten zentsura modu nire ustez esplika ezineagatik ez zioten eman saria eta hor dago ondikan ez diote eskuetara helarazi. Detaile xume bat da liburuaren izenburua eta hilketa anker baten historia da eta zerak Ane Irazabalek bere zeran hitzaurrean, ez dut esan, baina hitzaurre bat du liburuak eta Ane Irazabalek egin du, hilketa anker baten klabeak argitzeko asmoz egiaren bila antolatutako bidaia da, planteatzen dena liburu honetan. Eta garbiketa etniko baten sustraietara bidaia, esango nuke izuera gilea, naiz eta ostasunik gogorrenean idatzia izan. Esango nukenik, nire iritziz. Naiz eta batzutan satirikoa ere baden. Nik lehenbizi Aitorri emango diotitza, entzun duzuen bezala, egin ditugun paktoen arabera, eta Aitor Blanco aurkeztuko dizut, Aitor Blanco Leoz, Iruñan jaioa da, oso gaztea da, ez dut esango urtea, baina oso gaztea da. Itzulpengintza eta interpretazioko gradua egina du eta Euskal Hizkuntzalaritzako eta Filologiako masterra. Itzultzaile eta interpretari lanetan dabil Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Eta, igelan ezagutzen dugu Sherlock Holmesen memoriak itzuli zuelako, besteak beste. Orduan, berari emango diotitza, gero hitz egingo dugu gehiago, igual berak esaten duen arabera, liburuari buruz, gehiago esplikatuko dizuegu, baina, guazen pixkanak. Aitor. Guztioi. Liburu bereza izan dau, bi parte ditolako eta bi historioak aski desberdinak direlako. Lotura asko daude bien artean, baina lasai bi liburu desberdin izan litezke. Lehenbiziko parteak 1949 urtera garamatza, Israelgo estatu sortu berrira, eta han planteatzen zaigun egoera militar destakamentu iritsi berri bat da,
Israelgo hegoaldeko Negev basamortura, eta han duten lana sortu berri den estatu horren mugak zaintzea eta segurazki lurralde handiagoa bereganatzea da. Eta kanpamentu horretan, testimuru horretan, protagonista nagusia eta iaia bakarra, lehenbiziko parte horretan, militar bat da, militarren ofiziala. Ez dakigu zein denaren izena, ez dakigu ze adin duen, nolako arpegea duen, gorpuzkera, hau da, personaia anonimoa da, dakion bakarra da bere kargu militarra, eta ari jarraikiz, haren ondoan, gertatzen zaion guztia bizitzen dugu guk aldi berean. Parte hori hirugarren pertsonan dago azaldua, eta denbora guztian ikusten dugu eta irakurtzen dugu ze gertatzen zaion ofizialari, baina ez dakigu ze pentsatzen duen, ze sentitzen duen. Horretarako oso idazkera simplea erabiltzen du Xiblik, baina aldi berean iristen da hipnotikoa izatera. Errepikapen asko daude, tonua oso laua da, baina nik uste horrek ez duela kontaketa aspergarria egiten. Eta horrela lortzen du suspentseari eustea, eta baita tentsioa sortu ere nik esango nuke. Tarduen ari jarraika, ikusten dugu nolako den bere eguneroko bizitza, nolako beroa egiten duen basamortu horretan, xehetasun asko aipatzen ditu bai beroa, paisaia, lehortasuna, eta horrek garamatza espedizio batean beduino talde bat aurkitzera. Eta orduan, militarrek beduino talde hori aurkitzean, horiek akatu egite dituzte, eta neskatxa bat baitu edo, kanpamentura eramate dute. Eta historiak aurrera jarraitzen du, eta ikusten dugu ze gertatzen den neska hori kanpamentura eramate dutenean, eta azkenean horren guztiaren bukaera aipatuzun krimen anker hori da. Ez dugu spoilerrekin nahi, baina lehenbiziko parte horretan sortu zuen tentsio horrek nolabait garamatza jakitera zerbait txarra gertatuko dela. Geroago jakin dudanez, gertakizun hori benetakoa izan zen, 2003an Haaretz egunkari israeldarrak artikulu bat argitaratu zuen, eta horren berri eman zuten. 50 urte pasatu zuen isilpean, eta hori kaleratu zuten, garai hartako bertako militar batek lekukotasuna eman zuen, eta gaur egun badakigu hori hala gertatu zela. Baditu osagai fikziozkoak bai, baina gertakizuna hala izan zen. Eta hortik tiraka hasten da bigarren partea. Bigarren partean, ustut 2004an gertatzen da bigarren partea, hau da 55 urte geroago, eta garai hartan emakume palestinar batek artikulu horren berri izaten du, eta detaile xume batekin obsesionatzen da. Alegia, krimen hori gertatu zela bera jaio zen eguna, baino 25 urte lehenago. Eta orduan, detaile horrekin obsesionaturik, aipatuzun bidaia horri heltzen dio. Eta horrek eramango gaitu, arekin batera, Palestinar lurralde okupatuetan barrena, Israelen barrena, Tel Avivera lehenbizi gertatutako hori ikertu nahian, eta azkenean artxibotara, museotara, eta azkenean Gazaraino, Gazako kanpoalderaino. Bigarren parte hau, nahiz eta oso lotua egon lehenbizikoarekin, estilistikoki oso desberdina da, lehenbiziko pertsonan dago kontatua, orduan emakume horren buruan sartzen gara, kasu honetan ere ez dakigu ez nola duen izena, ez adinduen, nolakoa den, zertan egiten duen lan, behinetan berriz aipatzen du bere lana, baina ez dakigu zertan egiten duen lan. Eta, nonbait irakurri banez, badirudi autismo puntu bat izan dezakela emakumenek. Hasierako ofizialaz esaten zuen, artikulu gile batek psikopata baten mentalitatea duela, bigarren honek aldiz autismo puntu bat izan lezake.
eta bat egiten dugu bere sentimentuekin, beldurra, antxietatea, urduritasuna, bakardadea, izua, bidaia horretan lagun egiten diogu denbora guztian, eta argi erakusten digu nolakoa den gaur egun, edo duela 20 urteia, baina nolakoa zen gerra baino lehenagoko Palestinako egoera hori. Adania Xiblik askotan aipatzen du kolonialismoa, ez du esaten gatazka bat denik, bi parteak ez daudelako maila berean, berak kolonialismo esaten dio. Eta bigarren parte horretan, behin da berriz ikusten ditugu iraganaren, hau da lehenbiziko partearen eta orainaren arteko konexioak. Elementu asko komunak dira, txakurra, ibilgailua, armak, estalpea, gameluak, horiek guztiek erakusten digute loturak daudela 49ko eta 2004ko gertakizunen artean. Aldi berean, historiak, aipatu lehenago oso desberdinak direla, baina badira, biak oso simetrikoak dira, oso paraleloak. Eta hori nabarmena da egituran, adibidez, erdi partean edo, bi parteetan, bada hitzaldi luze bat, lehenbizikoan ofizialak eman eta bigarrenean kolono australiar batek, biek baute ukitu sionista handia, oso propagandistikoa, eta hori oso egitura aldetik oso antzekoa da bi parteetan. Eta irakurraldietako batean ohartu nintzen, eta gustatzen, espero dut jendeak erreparatzea, bi historien azken paragrafoan elementu komunak daude eta nik uste oso finki daudela lotuak. Bai, ze gorputza tala aipatzen diren, txakurrak ze eginkizun duen nik uste paralelismo hori oso polita dela. Eta, bukatzeko aipatu nahiko nuke, izenburuak lan desente mandit, importantea delako, igual lehenbiziko begiratuan ez da oso deigarria, baina oso nik uste garrantzitsua da nolako tratara ematen dien detailei, xehetasunei egileak. Askotan hitz egiten du erresistentziaz, literaturaren erresistentziaz, eta nonbait irakurri diot, gertakari nagusietatik urrundu eta xehetasun txikiei garrantzia ematean nolabaiteko erresistentzia bat egiten ari dela. Eta azkenik azala ere aipatu nahiko nuke, igual norbaitek liburu denda batean azala ikusita ez dio gauzan dirik esaten, baina ikusi nenan pila gustatu zitzaidan, hori ikusten da. Lehenbizi ibilgailuak bi historioetan duen protagonismoaren gatik, baina bereziki ispiluaren funtzio bikoitzaren gatik. Bata aurrean duenaren simetria edo paralelotasun hori erakustea, eta bigarrena iraganari begiratzeko tresna izatea. Eta nik uste paralelismo hori liburuan aski argi gelditzen dela eta zorionak ikalari oso azalona iruditzen zidala. Esan dezagun behingoz zera norden, ez da? Itxasoari izkuren da azala egin duena. Eta gure, igela argitaletxeak daukan mintakasailean, argitaratu da, mintakasaila gaur egungo gaiak eta ikutu nahi ditu, gaur egungo idazleak, astelenean Zadie Smithen liburua aurkeztu genuen, gaur Adania Xibli justu pare bat astelenago hemen Euskal Herrian ibili da. Ibili justu pasa inda, ez? Gasteizen egon zen atxalde batean, eta urrungo gunean ja ez dakit Asturias aldera edo ibili zen, Barcelona, Madrilen eta ibili da. Beraz, gaur-gaurko gaia, zoritxarrez gaur-gaurko gaia eta bilarko ere izango dana, segurasko. Eta nik esango nuke obligazioa daukagula munduan, pixka bat ulertzen saiatzea, zer gertatzen ari dan momentu honetan Gazan, Gazan eta, zera guztian, Palestina osoan. Eta, nik uste dut, egia hori
zerak anek aipatze zuen egia hori bilatzeko modu bat badala liburu hau, ezta? Gauza bat aipatu nahi nuke, behar bada, Aitorren azalpenean gelitu da pixka bat zeran, ez bere kulpaz, baina kokatu historian, alegia 1900 eta 1959an gertatzen da zera hori, destakamentu horren, militar horren historia eta eriotze anker hori, baina justu urte bete lehenago 1948an Arabiar eta Israelen arteko gerran dago, eta gerra horretan gertatzen den gauzatako bat da palestinarrak egotzi zituztela beren lurretatik, ezta? 700.000 pertsona egotziak izan ziren beren lurretatik. Ordura arte beren etxe, beren lur eta beren zera izan zen lurretatik. Eta horri hondamendia deitu zioten eta nakba ezaguna edo nakba zera hori. Orduan hori gertatu eta urtebetera gertatzen da. Justu ari dira palestinarren bila, ezta? Zera gelitzen dien palestinarren bila. Bueno, hori esan da, hitza emango diogu Ane Irazabali, nahi baldin badu behintzat zerbait esan nahi baldin badigu, eta teknikak ondo... A ber... Bai, Ane? Kaixo, egunon. Bai, entzuten da. Eta ikusten zaitugu baita ere. Eskerrik asko gonbidapenaren gatik eta ez ere liburuaren zaurrea idazteko aukera ematea. Egia da, liburuarekin oso harregan kurioso daukadala, Palestina bizi nintenan oraindik puro ez da baina gero denborarekin egin dituen bidai horietako batean, Palestinako lagun batek hitz egin zidan detaile xume baten inguruan. Eta bere garaian ez nuen irakurri, ez zegoen ingelesera ere itzulita. Baina hainbat urteren ostean, gertatu zitzaidan Berlinen bizita, hau da, iaz, Berlinen korresponsal lanak egiten mendilela, sortu zitzaigun aukera Frankfurteko liburu azokara jateko iaz. Eta justu Gazako gerraren hasiera zen, urriaren 2. astea gutxi gora bera. Eta Adania Xiurirekin polemikatu zen ze literatur praiza irabazi zuen, baina saria emateko ekitaldia bertan behera utzi zuten. Hau zioten saria kendu, baina ekitaldia bertan behera geratu zen, askok bere novela, hau da, detaile xume bat, antisemitatzat jotzen zutelako. Eta Alemanian oso momentu komplikatua bizi genuen, adierazpen askatasunaren aurkako erasoak, Palestinaren ganako elkartasuna antisemitatzat jotzen da, orduan oso momentu, nola esango nuke, tentsioz beteriko guneatean, Xibriri saria ematen diote, Frankfurten literatura azoka batean erabakitzen da autozentsura aplikatzea eta berari sari banaketa ez egitea, eta orduan derrepente kriston atentzio mediatikoa izan da detaile xume baten inguruan, hau da, liburuaren gainean. Orduan, liburua ingelesez erosten dut eta aukera daukat irakurtzeko, eta handik hilabetera edo proposatu diote euskarazko itzulpenaren itzaurrea idaztea, orduan. Oso esperientzia polita izan da, eta gero beste alde batetik ere pixkat gogorra. Alde batetik, itzuli nahi zelako berriz ere Palestinan bizinteneko garaietara, eta Aitorrek azaldu duen bezala, liburua bizati oso zeharo desberdinetan banatuta dago, datu historia ez dira independenteak, baina oso ongi banatuta daude bi historiak, eta niretzako agian deigarriena eta ikusgarriena da nola
egiten duen okupazioaren deskribapen fisiko edo geografiko bat, ezta? Ze kontuan izan behar dugu, lehen zatian, 1959an, nolait islatuta dagoela, eta bertan oso ondo azaltzen dizute nolakoa zen Israelgo estatuaren sorreraren lehen etapa hori, hau da, nola kontrolatzen zituzten mugak bai gainonteko herrialde arabiarrekin, baita Palestinako lurraldeekin ere, eta nola saiatzen ziren hori nolabait gero eta gehiago okupatzen, garbiketa etnikoa, bertako populazioaren kontrakoa. Askotan mendebaldeak nola esan, kibutzen ganako izan duen mitifikazio hori nola apurtzen duen, nola askotan mendebaldearen kibutzak izan diren, nola esan, sozialismo ezkertiarraren ametsa, eta bera doa kibutzen sorreraren sustraietara eta nortzuk izan ziren kibutzak sortu zituztenak, Eta nik esango duke, liburuaren beste zatia, agian gugandik hurbilen dagoena, kokatu beharko genuke bigarren intifadaren garaian. Eta Palestinarrentzat izugarrizko aldaketa ekarri zuen momentu historiko batean, Israelek harresia eraiki zuelako, harresia eraikitzen zitzen garaia da, momentu horretan etorrezen bentak eta publikoa, txekon batzu den, orduan etorrezen honien eta nola esango duke lehen agotik ere bazegoen, baina orduan askartu zen, bizkortu zen izugarri Jordania Jerusalem ekialdeko eta Gazako kolonien eraikuntza. Orduan, niretzako oso deigarria izan zen irakurtzean nola kontatzen zuen bera kotxez bidaiatzen ari den bitartean okupazio hori, hau da, nola arraziak bitan banatzen dituen lurraldeak, checkpointak, horrek sortzen duen antxietatea, nola bigarren intifadara arte, Palestinar asko, kezeukoten inolako arazorik Jordaniatik Gazara bidaiatzeko, hau da, baimenak behar zituzten, baina zegoen barrera fisiko hori, eta nik esango nuke 2000 garren urtetik aurrera dena aldatu zen haien ikuspuntu geografikotik ere ez, eta hori oso ongi azaltzen du liburua. Eta gero niretzako interesgarriena da nola egiten dien aldarrikapen bat historia xume, hau da, detaile txikiei. Nik kazetaria naizen heinean badakit Palestinan bizitzea komplikatua dela batzuetan zure historia txiki horiek saltzeko. Ze, gerra bat dagoenean, indarkeriak gora egiten duenean, atentzio mediotiko guztia, begi guztiak Palestinara bideratzen dira, baina hori amaitzen denean, eguneroko indarkeria hori kontaktea oso komplikatua da interesak behera egiten duelako. Eta, bueno, nolabait normalizatu egin delako, bai kolonon indarkeria, bai militarrena, komplikatua den, ez dakit nola esan, minbizia daukan emakume batentzat, lurralde okupatuetan bizi den emakume batentzat, kimioterapia Jerusalemen jasotzea, detaile txiki horiek eguneroko indarkeria kontatzen duten historia horiek kazetaritzaren ikuspuntutik askotan saltzea oso komplikatuak dira, Eta berak horren aldarrikapen bat egiten du. Ze, ziurrezki Haaretz egunkariko zutabe txiki batean agertutako albiste bati heltzen dio, eta horri tiraka okupazioaren historia guztia kontatzen du iaia, Orduan, polita eta tristea da egin handi batean, eta gero oso deigarria egin zitzaidan ere, berak bere bidai horretan, krimena, ez dut ere dena kontatu nahi, baina krimena gertatu zen tokira iristen denean, Gazan gertatzen dena edo Gazatik iristen zaizkion ahotsak edo soinuak edo zaratak edo bombardaketak ere egungo egoerara garamatzate. Eta horrek norabait ulertarazten dizu Palestinak bizi duten okupazioa ziklikoa dela, baina beti dituzten garela indarkeriaren oinarri berera. Eta oso, nire ustez, kasetari moduan, gehien kostatu izan zaidan niri da,
nola azaldu irakurleari, entzuleari edo ikusleari eguneroko indarkeria hori, nola gu askotan, guk zubilan egiten dugu askotan, eta azkenean gure helburua da guk ikusten duguna bestearen, ikuslearen, entzulearen edo irakurlearen begietara iristea, adimenera iristea, eta askotan frustrazio handia sentitzen da, zertakizu oso ondo nola kontatu hori, eta nik esan nuke xilik maixuki ezaltzen duela. Eta iaia bidaia berakrekin egiten duzu. Zu bidatzen egongo bazina bezala, eta hori lortzea oso komplikatua da. Beraz, bai, oso liburu kompletu egiten zaio ikusten duela. Eskerrak ematen nizkizun, esan dituzun hitzengatik eta bat, eta nik izaten nuen, zera gaur irakurri dut, konparatzen zuten Albert Camusen zerarekin, arrotza liburuarekin, horko oztasunarekin eta barrez, eta oso efekto berezia egiten du, oso efekto gogorra, nola bait, batez ere lehenengo parte osoan zehar, ez da, eta bigarrenean ere bai, ez, baina modu diferente batean, ez da, beste modu batean. Eta egia da, asko ikasten duzula, zera, historia orain, egunero, zera, telebistan eta egunkarietan eta irakurtzen ari garen ikaragarritasun, ikaragarrikeri honi buruz, ez da. Bai, eta gero, nik esango nuke beduindarren aldarrikapen bat ere egiten duela, ez, herri gisa. Eta azken, beduindarrak Palestinako gatazkaren baitan azkenaren dira. Baina baita Cisjordania okupatuan bizi diren beduindar asko. Ez ditugu haien historiatia kontatzen. Eta handaudean bizi dira. Eta, ez daukagu zertan nakan desertu da familiarik, Cisjordanian ere badaude, haien historia kontatzen dira. Egun bizantik ez dira nazioatzen dira. Egun handarrika, euskean dira, garen txakura, Oain eten eta nora esan. Teoria dira. Bai. Eten egiten zaigu pixka bat orain zure hautsa. Ez dakit beste batek zerbait galdetu nahi duen edo posibilidade badu, ez da? Nahi izan ezkero beste batek galdera egitea. Zerbait aztu baldin bazaigu edo galderaren bat. Zu, han izan zinen, 2011an okerespan irakurri dut, ezta? 11 inguru hortan, ez? Bai, 2011-tik, 2010-tik, 2013-ra. Bai. Jerusalenen beti. Bai, eta gero handik Kairora janintzen. Baina askotan itzuli nahi gero lanera. 2014ko udazako gerra ere kubritu nuen gazatik, eta bai, askotan joan itzuliak egin ditu. Detaile batzuk agertzen direlako baita ere hitzaurrean, ez? Hitzaurrean hainbat gauza, berri biki bintzat ezautzen ez dituenak, eta bai, nik uste hitzaurre jakingarri bat dala zurea, zorionak. Bueno, mila esker guztiei, mila esker Aitor, mila esker Ane, eta hortxe entzuten aritu zareten guztiok, eta barkatu egon diren zerangatik, ez da? Arazotxoengatik. Espero dute jarraitzeko behintzat izan dezuela aukerarik, Bestela deitu, En fin, kaso ingo izuegu. Mila esker. Eta horren arte, agur, Ane, agur.